heldu bat, nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau, zuk ardoan. Iritsi da eguna, Nagore, Atortxurrok bertan da. Bueno, Pitu, eguna atzo izan zen. Nola ba, zer diozu? Atzo hasi zen jendea iristen, beraien kanpindendak montatzen, giroa alaitzen. Bale, edonola ere, Atortxurrok, ofizialki, gaur, hasiko da. Eta antolatzaileek, jende andana espero dute lakuntzak. 4 egunetako egitaraua prestatu dute, eta milaka lagunek bat egingo dute Euskal Preso eta Iheslarien etxeratzearen aldeko auzolan erraldoi hontan. Eta horri, erreparatu nahi izan diogu. Atortxurrok jaialdiko azken edizio honetan, auzolanean arituko diren bolondrez guzti horiei, agur eta ore. Gu egea gune seguruko hainbat peatina banatzen. Edozein erasoan aurrean, segurtasuna adierazteko. Erasoan aurrean, protokolo ezberdinak aplikatzeko. Espero dugula ez beharrezko izatea noski. Nire gurasoak hasi ziren hemen ere txandetan eta lehenengo atortxun, eta azken honetan ni sartu naute lanera. Ni bideogintza eta euskarri digitalen diseinuaz arduratzen naiz. Oraintxe bertan herrian zehar eta gunetan zehar banatuta ditugun pantaila desberdinetako edukiak sortzen ari gara. Barrutik ere gozatzen da, oso ekimen hunkigarria da, eta azkenean hemen sentitzen duzuna denok gaudela kausa baten alde. Irailetik topera gabiltza talde motorretik eta hainbat lantaldetako jende pila. Ordu asko sartzen eta guztion laguntzarekin eta guztion ekarpenekin gauza handiak egiten alditugu baita. Egongo gara 24 orduz Atortxu dirauen bitartean, ostegunetik igandera, bermatzeko osasun mailan gertatzen aldiren gauza guztiak. Hau da, herrile egunean egin dugun sukalde lantaldeak egin du food truck egunea, eta edukiko ditugu 3 eskaintza ezberdin, txiki horretan daukagu entxaladak, eta sasoiko frutarekin eginiko bolak edo. Hemen edukiko dugu frigituak eta bermutea egiteko, kroketa, oiasko frigitua, falafelak eta horrela, eta bestean edukiko ditugu hamburguesak. Eta ekimen ospetsu guztietan bezala, jaialdi honi hasiera emateko ekitaldi bat programatu dute. Zepitu, bagoaz kuskusatzera? Venga. Atortxuko antolatzaile txandalari guztiek egiten ari zareten lana ikaragarria da, elkarrekin lan eginaz gauza handiak lortu ditzazkegulako. Euskal Preso politiko eta iheslarien eskubideen alde urrats oso handiak ematen ari dira, lan gehiago egiteko dago eta jarrai dezagun lanean. Gora lakuntza eta gora Atortxu! Azken aste hauek izan dira Atortxuren ibilbidearen islak. Zenbat ordu, zenbat lan eta batez ere zenbat lagun. Zenbat eta zenbat lagunek jantzi duzuen, jantzi dugun peto hau. Aurretik ditugu 4 egun. 4 egun gogor, 4 egun polit. Atortxuk lortutako guztia eta batez ere herri honek bere lan guztiarekin lortutako guztia ospatzeko unea. Beraz, disfrutatu, ospatu, egin irri eta negar, behar duzuena. Egin dezagun herri honen memorian geratuko den jaialdi bat. Hora, Atortxu! Besapeak garbiteko amiguna bat da, totzitik ederrena fardatzeko txanda. Zalantzan ze txanda, la vida, kasu, jantzen naiz kasual. Beto batekin neutzi udari, txandalero, txandalera, txandalari. Orain bai Nagore, orain bai hasi da Atortxurrok 30, azken edizioa. Giro paregabearekin gainera. Ongi pasa eta auzolanera batu.